Kaixo, kaixo. Arratxaldeo. Zer moduz, Laura? Ba, ondo. Ondo. Zan beharko, bai? Eta zu? Ondo, hemen martxoan gaude ja. Ematen du, Bai. ja, bezakit, ja ni ja nago modo uda. Ja eguzkia atera zenetik nagoen modo uda. Zu? Pues aldudan egiten dut. Tarteka uda, tarteka udazkena, tarteka, bueno, denetari daukagu. Oso ondo. Gaur zorionez, eguzkia atera zaigu. Jo que sé. Jendeak ikusten Handerrita. duenean rollo de lurra, no seke. Ja. Bueno, hori, nator pixka bat komentatzera martxoko berriak, bueno, apiril martxoko berriak, aki Bai, egiten dugu nahi duguna, total, da gure programa. bai. Vale, ni giputxi bezala, tirando al bertso siempre. Amaitzen ari da, Arabako bertsolari txapelketa. Dauzkagu bi finalerdi eta finala Gasteizen. Martxoak 7 Dulantzin izango da, izan zen. Martxoak 14 Aramaion eta martxoak 28 finala Gasteizen. Horixe, garrantzitsua beti ere bertsolaritza eta are gehiago bertakoa. Gainera, ez dugu esan, baino estrenatzen ari gara gauza asko, Material pila bat. material pila bat, ekipo berria jarri digute, eta gu gaude ume txiki bat bezala portaventuran. Horixe. Hori esan da? Hori esan da. Bueno, aipatzea, zer pasada, orain dela ezain beste, inauteriak. Eta zer dira inauteriak? Un puto zirko. Egia da niri asko gustatzen zaidala mozorratzea. Osa, da gauza bat, albaldin badut mozorratzen naizela ia beti. Baina, iruditzen zait, inauterietan arazo bat daukagula eta pixkat dibertsioaren eta askatasunaren izenean zilegiztatzen ditugula gauza pila bat. Por ejemplo, lodi mozorratzea, Well, preso mozorratzea, txoni, eskale, enfermera sexy. Edo bueno, me da igual que sexy, porque hori ere da. Tribua, beltza, txinoa, indioa, bueno, y todos sus variantes. Orduan, pixka eta aipatzea, inauteriak todok, mozorratzea iruditzen zaigu perfektua, baina bueno, begiratu behar dugu nondik egiten dugun guztia, zertaz jazten garen, eta bueno, gauza batzuk ez direla mozorroak, kulturak ez dira mozorroak, gorpuzkera ezberdinak ez dira mozorroak, eta bueno, beti ere saiatuko gara umorea eta horrelako gauzak egiten, aldela gora begira, ez? bai. Norabidea garrantzitsua da. ¿Qué más? Ke más? Pues martxoa, Martxoak 3. martxoak 3, bai. Aurten, martxoak 3ko sarraskiaren 50. Urte hurrena da, izan da. Izan da, bai, ja pasa da. Eta, bueno, hori ez genuen ahaztu gabe utzi nahi, Espainiako ustezko trantsizio horren hasieran, ba, hori, Gasteizen Espainiako poliziak hil zituen 5 langile horiek, pixkate garaiko langile grebetan, eta, bueno, pues, langile klaseak oraindik ere jarraitzen duela pixka bat. Bueno, oraindik ere eta jarraituko duela, gauzak ez badira gehiegi aldatzen. Eta gero, zer dago martxoan ere bai, a ber. Beitu, nik ze jantzi dudan. Morez. Martxoak 8. Feministak gara. Hoxe, eta horrekoan ikusi nuen, aurten, nola ikusi nuen berria, aurten Euskal Herriko mugimendu feminista, edo bueno, aurten agian esan behar dela mugimendu feministak pluralean, sortu delako, bueno, koordinadora 8M edo mierda hau, terfek osatu duten ustezko koordinadora hau, ustez feminista dena, obviamente guk emandik esango dugu ez dela feminista, beraz ez. Ez. Terfak ez dira feministak, eta terfismoa bide batez fasismoa da. Bai. Orduan, terfak kanpora. Argi ez badago ere, berriro esango dugu. bai, Terfak. beti esaten dugu. Beti esaten dugu, terfak. Eta hori horrela azteko eta kokatzeko martxoan, eta pues hemengo panorama hontan. Seguro beste 1000 gauza astu ditugula, eta
hilabetean behin grabatzen dugu. Ezin dugu... Gaur txokatu da kamioi bat hilerriaren aurka. Egia da. Baina, beste gauza batzuen artean, pues alakoak ere gertatzen dira. Baina hilabetean behineko erritmo hontan ezin dugu, ez da sartzen, olako enbudo batetik ez da sartzen pasatzen den guztia, saiatzen gara horrelako laburpen bat egiten, batzuetan eskasa izango da, batzuetan ez garaiz iristen, baino garaiz iritsi dena, gaur zorionez, ez gu bezala, izan da gure gaurko elkarrizketatua. Orduan, etor dadila, gurekin esertzera, Anderripen, Oiana Fernández de Barrena. Ai, de Barrenas, de Basasai, barkatu, iktuz bat zuzenean. Kaixo, bikote. Kaixo, Oiana, zer moduz? Ondo, zuek? Ondo. Ondo, ez? Hementxe. Beraitak esaten du, beti ondo esan, porque gaizki esaten baldin baduzu beti galdezka. Ikustu jendeak orduan, pues beti ondo. Ez baino, egia da, ondo nagoela. Que bien. Posten gara. Orain galderak. Venga, bota. Bueno, galdera baino lehen, igual aurkezpen txiki bat, ez? Oiana Fernández de Barrena, orain bai, Herediatik etorri zaigu, aizkolari eta abeltzain arabarra, 2025ko abenduan Donostiako Urrezko Kopa irabazi zuen, eta txapela bat ere irabazi duzu, zera liga baten. Orain azalduko eguztu ondo, porque gu bizkan motzarela gara, dirudienez. Bueno, ongi etorri. Eskerrik asko. Eta hasteko beti galdetzen diegu gude gonbidatuei, zergatik uste duzun kasu hontan gonbidatu zaitugula. Hasteko. Ba, esango nuke Arabako aizkolarin emakumezko aizkolari bakarra naizelako, posible da. Izan daiteke. Posible da, eta gero igual ez dakit, egia esan ez dakit, esango nuke horregatik. Adibidez. Bai, igual. Bai, zuk esango barko diazu, zergatik. Eske, beti zabaltzen dugu galdera hau eta gero zuek geratzen zarete ja zalantzarekin. Claro, ekarri nauzue esan zuek. Bueno, bai. Izan daiteke. Izan daiteke arrazoietako bat. Bai, eske nahi genuen ere bai, hitz egin, hain gure gandik hain gertu sentitzen ez ditugune munduetaz, ez? Eta herrikirolena da bat, eta abeltzaintzarena da beste bat. Orduan, bueno, betetzen duzu. Eta gainera gaztea zara, eta horrek ere ez ekartzen ditu beste zera. Pasando. Bai. Ez que, claro, da barregarria orai. Bai. Eta hori esan da, lehen txapelarena trabatu naiz, baino hori, pasaden abenduan irabazi zenuen Urrezko Kopa. Hori da. Eta horreneko txapela izan zen urte zarretan, beste ligatxo bat bestela egin antolatu zuten, eta, bueno, ditu ziaten azkenengo momentuan, eta, bueno, azkenean jun eta irabazi nuen. Aurreneko txapela, eske hori oso berizia izan da, ze netzako txapela da, como txapela. Vale, kopa oso berizia izan zen, ze kopa, gaina Donostiko Urrezko Kopa irabaztea oso importantea da, oso, bai, ez dakit, oso arrosentitzen naiz, baina, karo, kopa ematen dizue. Kopa, polita, baino, itxuraz, ez zait asko gustatzen, ni asko gustatzen zait txapela. Eta orduan, urte zarretan txapela irabazi nuen, eta, bueno, hor daukat etxan. Perfecta. Eta San Blasetan irabazi zenuenean ere eman zuten txapela? Bai, txapela. San Blasetako, bai, aurreneko edizioa eta txapela ere, bai, osake, bide azkat. Bueno. Ja, hirugar naia zela pela, emaiozu de medalla bat. Askoz gehiago izan dituzu. De hecho, martxoako 28 dakat beste txapelketa bat, así que horren bila. Joan bar naiz. Hirugarren txapelaren bila. A ver. Ze pasako da. Seguro gehiago... Urrengo ataleak. Etorriko direla. Bueno, elkarrizketa antolatu dugu bloke desberdinetan, ezta? Eta lehenengoa, gero jarriko gara hor txapela eta kopa gora eta bera, baino lehenengo blokea izango litzateke lehen sektorea. Orduan, aipatu dugu abeltzaina zarela, baino hainbat tokitan ikusi zaitugu banaketan, lanean, orduan,
ezakit, olako influencerrek egiten duten bezala, eduki, mierda, zelakoa da zure egun bat, zer egiten duzuzuk egunerokotasunean? Vale, bueno, abiltzain baten egunerokotasuna oso ezberdina da egun batetik bestera, ze azkenean justo orain gaude umatzeko garai horretan, orduan egia da gau ez igual oso pendiente egon bar garela animaliekin eta, baina egunerokotasuna da 6:30 aldea jaikitzen naiz, gutxi gora bera, batzutan 7:00, depende. Eta horreneko gauza da normalean ikuilura jun. Nik ematen diet jaten, goizean eta gero arratsaldean, iluntzean más o menos. Orduan juten naiz ikuiluko lanak egiten ditut, eta repartoa ez baldin badaukat, pixkat txukundu, mendira iban eta hango abereak ikusi, eta normalean, ukitze ditut repartoak, eta biltzen naiz debagoienatik, oinati, arrasate, eskoriatza. Horrekoan ikusi zintuan eskoriatza nio. Bai! Karo, eska asko ibiltzen naiz, astero. Eta ibiltzen naiz hori repartu aiten, jatetxe eta taberna ezberdinetatik. Eta orduan, goizetan ibiltzen naiz repartu aiten. Gero, saiatzen naiz sista txiki bat botatzen, 30 minutu beharrezkoa da. Bestela, bai. Eta gero arratsaldean, normalean entrenatzera juten naiz, karo, entrenatzere bai juten naiz berastegiraino. Daukat ordu beteko viajea, orduan kalkulatu 5 aldera ja, kotxe hartu eta ordu beto viajeain. Eta, karo, ja txalde guztia galdu, ez zait gustatzen galdu hori esatea, porque azkenean entrenatzen nago, baino ez dut gehiago egin. Osea, da entrenatu, jun entrenatu, bueltatu, eta ja bederatzi terdik aldera ja jatzen naiz etxera. Eta bestela, ez baldin ma naiz berastira juten naiz gimnasiora, edo mendira, korrika, baina arratsaldetan beti, ez baldin ma ditut nik lanak egiten, aitak egiten ditu, orduan pixkate lanak banatzen ditugu, baina horrela, más o menos. Goizetan beti abereak ikusi, reparto egin, eta arratsaldetan entrenatu, eta berekin egon. Hannah Montana. Eta gero, batzutan horrelako planak atatzen dira, saiatzen naiz kuadratzen, baino oso zaila da, ze... Da depende, gaur adibidez eguraldi ona, nire aita justu utzi duter goldea pasatzen, eske, da un kaos, nire bizitza un kaos, baino, ondo. Gainera beti izango duzu ezer egina, Beti. Osea, ez da, gaur ez dago ezer. Hori da, beti. Eta nire aita gainera de la antigua usanza, zer egiten duzu sofan eserita. Eserita baldin bazaude, barrunak arbitu, beti zego zer dago egiteko bai. Baina, ondo, pozik nago. Tope. Vale, esan duzu aitarena, eta, etxetik datorkizu, nola baite hogi bidea, baina, bada, ez? Apostu bat, bai. Ez dakit gaur egun baserrian eta lehen sektorean aritzeko autu hori hartzea, eta, pixkat nahi genuen jakin zuk nola hartu duzun erabaki hori, zerbaitek bultzatu zaituen hortara, edo, nola jaio zitzaizune? Egia da, oindala, pandemia horretik, bai eukinula duda hori, jarraitu ez jarraitu, baina, karo, azkenean momentu horretan genitun, 140 behi, gutxi gora bera, aragitazko behiak, eta, karo, 18 urtekin, nire aita ja, jubilatzeko momentuan zegoen, ezekin, zierdi jubilatuta, osoa, kontua da ja, presio askokin sentitu nintzala, eta orduan hor, bertigo pixkat ikusi nun da, atzea botan nintzen. Orduan jarraitu ditu nire ikasketak, eta ondala urte bete edo, pentsatzen zen, eskau ez zin dugu galdu. Horreneko, gauzak oso, baina oso gaizki jartzen dizkigute, oso, azkenean ez digute baloratzen. Orduan esan nun, hau ezin da utzi, eta ilusioanekan. Nire bikoteare bai asko egiten du, zure bikotea, apoiatzen baldin bazaitu erabaki horietan, gero eta hobeto, ez? Eta orduan, hasi nintzen, nire partetik behorrak eta jartzen. Karo, behor bat, gutxi gora bera, 1.800-2.000 euro bakoitza. Orduan, zan apustu zaila, baina, azkenean, aitarekin hitz egiten, esan nun, saiatuko naiz, gauza ezberdinak egiten, adibidez lekaleak eta landatzen ditugu, orain hasi nahi dute hori, pixkat, hori estilo aldatzen, ez? Juten gazokatara, baina, pixkat online saltzen bai, eta, animatu nintzen, eta egia da, beldurra daukat, ez? Azkenean, erabaki zaila izan da, eta ez dakizun nondik nora jungo dan, baina pozik nago, hasi que ilusioakin eta gogoakin, ez dana lortzen dela, baina asko bai. Garrantzitsua, Bai. Bai, total.
Bai, eta horrekin lotuta ere, aurreko saioan esti beza euki genuen gurean, eta pixkat komentatzen ibili ginen Arabako ardogintzari buruz hitz egin genuen, eta bueno, pentsatzen genuen ez dakit, zure iritzia jakin nahi genuen, ea zuk nola ikusten duzun ere, zure posiziotik, eta lehen sektorean ere, baino beste zera batean. Ardogintza esaten duzue? Bai. Edo orokorrean ere... Ez, nola ikusten duzun lehen sektorea. Lehen sektorea. Bale, Araban, ostras, gaizki, gauza dian bezala, oso gaizki. Egia da, Arabako herri osan, bastante fuerteago ikusten ditut, ze gero turismo aldetik indar gehiago daukate. Araban, de hecho nintzen Arabako turismo bulegoan, lautako turismo bulegoan lan egiten, 2 urtez. Kasi, zuk turismoa ikasi zen. Bai, honigo nintzen, eta udaran, etortzen baldin bazian egunean pertsona bat, zan la hostia. Osea, bakarrik nengoen. Eta osan duen, joe, zeo zer egin bar dugu, porque eske, ja turismo aldetik ez baldin daukagu laguntzarik, osea, ez daukagu ez egiterik, osea, nada. Eta lehenengo sektorea, bueno, a ber, egia da, patatan prezioare bai, eske, oso gaizki da. Nire aita oindala 20 urte hortik bizi zen. Eta gaur egun eskezin da hortik bizi. Gero zerealake bai oso gaizki, hartuare, oso gaizki ikusten dut. Egoera oso gaizki, baina, bueno, espero dute hori buelta matea, ze azkenean zei jan behar dugu. Ez? Gure eskutan dago, orduan, da borroka bat, ez dakit, zaila ikusten dudana, baina nik uste dute, hori, danak batzen eta gazteak batzen, pues, zer lortu dezakegula, baina, klaro, zaila, oso zaila dago. Egia, bueno, Arabako herri esan, hobeto ikusten dut, ze turismo aldetik diru asko mugitzen da. Osea, gehien bat, bueno, bodega askok, ja, aurrekoan egon nintzen nire urte betetze asteburu horretan, esan zidaten, etorri ziala, Ingalaterrako ez dakitzen bat pez gordo, eta ez dituzten igual 2 bodega, karo. Mai gainean jartzen bai mezko, eta bai milioi, pues baiet esan duzu, ez? Claro, bai, hor beti ateratzen dira irabazten ez, Bai. bodega handiak eta ekoizle handiak eta aberatsak, hori. Bai. Leku guztietan bezala. Baina gaizki ikusten dute, egia esan gaizki, bai. Bai. Zuek ere bai, ez? Kanpotik. Barruti gaizki ikusten bada, imaginatu. Kanpotik, ez? Ja. Gordina ematen du. Bai, eta hori azkenean, bai gaztei, pues, beldurra ematen diez, horrekin jarraitzeko, porque nik ezagutzen ditute, eta dauzkat lagunak, igual, hori, txikitatik ibili diala gurasoi laguntzen, eta azkenean, pues, bueno, karrera bat egin dute, eta hortan ibili dia, eta ja, abeltzaintzatan ekazaritza, beste alde bat, hobi bezala. Ulertzen diez, azkenean, bueno, pues, zaila dago. Bai, asko zerrazagoa dela X ordu sartu behar duzun lan bat izatea. Eta ez zure bizitza nola bait hipotekatzea. Nire kasuan adibidez, puntualitatea gaur ez dakit nola egin dudan, bale? Normalen... Ez que iritsi dago baino lehenago. Flipatuko dute nelagune, flipatuko dute, porque beti berandu, baino berandu, osea. Oiana bostetan, bale, oiana bostearetan aiatuko da. Osea, ez da 5 minutu, 10, ez. Ordu herri bat errez. Ez, eske txerriak, ez... Beti eskusak. A ber, batzutan egia da, Hombre, eskusa gaina dauzkazu pila bat, lan pila bat dauzkazunez. eta itzaki hona da, nire ustez, nirekin geratzen bazara eta bazatoz. Ez que txerria eskapatu zait. Sinistuko zenun, ez? Bai, zango nuke, bueno. Ja, lehengoan bai, baina Itxarongo zaitu. bosgarrenean dices, Bosgarrenean, etxerria. Joder, el txerri, bai. Ondo lotu oiana. Ez desan behar nun. Astu zait. Lehen sektorea zure lagunak berandu iristen zarela, ez dakiz, Baina horretik zesan behar nun, eski bez? Ordutegiak, bizitza hipotekatzen. Hori, bai. Ni abiez, egon naiz lanean 8 ordu, eta eske, ez zait gustatzen pertsona bat egotea oiana hogei behar duz. Osea, ni naiz nire nagusia. Yo soy mi jefa, orain autonoma naiz gainera, bi aste egingo ditut autonomo bezala. Eske ez zait gustatzen eta enaiz moldatzen, orduan esan hona, berro, oiana, beti berandu aiatzeko, pues, hori ez da zurea. Orduan esan hon, pues, bueno, nire enpresa txikia sortuko dut, eta behar nola ateratzen den. Orduan, bakoitzak, eske, bueno, nire ez badibidez, da justiz kontrakoa. Bera egiten du lan, geologa bezala, bere orduak sartu, eta esaten du, bale, nik ostiral arumat eta igandetan libre eukina ditut. Pues ya, hasta horrera. Karo, nik adibidez, astelena, normalan libreago dauzkat. Astearteak bai, baina, karo, larumatetan,
azoka daukat, ostialetan ere bai. Igandetan zozer beti dago. Osa, nik ez daukat ordutegi eta jai egunak zuek bezala. Baina hori nik erabaki dut eta, bueno, bakoitzak. Bai. Bai, argi dago denak duela bere alde Hombre, ona ona eta eta txarra txarra. eta honek Eta ere lana beti dela txarra bide batez. bai. Eta beste mila Bai. meloi ere badaude hor tartean, ez? Ez dakit, landa ere mua, iria, zerbitzua, Bai. jo que se. Hori da. Baina bueno, Bueno. ez ditugu zabalduko. Lasai. Zuk egingo diozu urrengo galdera? Hauxe, ez? Bai. Hori, a ber, esan duzu. Zure lana bastante, bueno, banaketa eta, baina bestela ere nahiko aktiboa eta fisikoa izango da. Hori, gehi gero. Batzuetan joaten zarela berastegira, entrenatzera. aizkora. Osea, esango dugu, zarela goi mailako kirolaria. Bai. Bai. Jo, Dauzkazu txapel eta kopa bat, bai. ondo geratzen da, bai. Oi. Nola egiten duzu? A ber, Ordu erdiko siestarekin. pentsatu, behatzitarritan nola egongo naizen, osea, horrela, ja lehertuta baino. Dai, azkenean ilusioakin dana lortzen da. Adibidez, zuek ere bai lanetik zatozte, baina karo, eske esatu zuen, salesioa gustatzaigu, orduan etorriko gara onera, 2 ordu sartuko dio 3. Da, nik uste dut bakoitzak ilusioa baldin baduka, dana, osea, bera, dana ez, baino gehien bat dana ateratzen da. Orduan, a ber, egia da, ni jauitu naiz, niretzako 25 kilo adibidez ez dira ezer. Ni egunean igual banatzen ditut. All right. Bueno, kiloak nahi badituzu, badauzkagu. Hori baldin bada asuntoa, guk badaukagu zer ekarri mai gainera. Ez daño, egia da, osea, niretzako repartoa bai, nekatzen zara, ze jatetxe batzuk daukate igual almazena, beko pisuan, eta da, como, tio, egunero eskailerak, tio, eta 5 kiloko zakoa, igual, taberna bakoitzak 5 zako eskatzen du errez. Igual egunean zenbat zaku, pentsatu, 60. Ordunetzako ez da ezer. Ja, ohitura, ja. Ohitura. Gero entrenatzea juten naiz, eta karo, nago, esaten dut, Oiana, ordubeteko viajea egin duzu. Orduan, gogoak atera, porque eske bestela, eskalperrik izango da. Orduan da, nire buruarekin borrokatu, ze bestela, enun ez errengo. Eta gaur egun, baina arte ez dut ezer irabazi, eta nengoen ja, tu Oiana, osea, horrela ezin duzu garraitu. Eta honintzan usteko horretan, osea, utzi behar nun dana, ze esan no puede ser, tio. Kriston gastua ere bai, geho horitzen gugu hortaz, baino, osea, gastua baino gastua. Horre esan, Oiana, espabilatu, tio. Osea, ezakizen bat kilometro egiten dituzu, aizkorak ezakizen bat kosa zaizkizu, egurrari bai, Claro. txipa aldatu, porque bestela, eta 26 urte, behin ekiko ditut. Orduan, bain, txikitu behar naiz, eta gero torriko lasaitasuna. Claro. Lasaitasuna goizoko zerrietan, behiak, txerrian, no seke, no seke. 25 kilo. Hola, Lasaitasuna, porque naiz joaten entrenatzena. Bai, más o menos. Bueno, bai. Eta honekin lotuta ja bigarren blokean sartuko gara aizkora munduan, guazen esatera. Claro, esan duzu, nora joaten zarela entrenatzen? Berastegira. Eta... Bai, justo mugan, bai. Bai, kasi Nafarroa, no? Bai, justo Leitza, ja, Nafarroa, eta Eske Berastegi. gaina berastegi. Bai. Eta, claro, zer egiten duzu? Nola entrenatzen Nola dira nire entrenamenduak, ez? Bai. Vale. Justo orain, hemendik 3 astera, más o menos daukat finala. Orduan, orain saiatzen naiz, txikitzen. Hasi argi esaten, osea, bain ustu egiten naiz. Eta azkenengo aste horretan, deskantxoa. Adibidez, aste hontan, egingo ditut seriak. Orduan, zugaten zara, astiramentu batzuk egiten dituzu, batzutan korrika pixkat, 5 minutu, pixkat gorputza berotzeko, orain hotza egiten duela. Eta egur baten gainean jarri, denbora hartu, eta alik eta azkarre moztu behar duzu egur bat. Orduan, atope, dana eman, eta 2 minutuko atxedena, hori 4-5 aldiz. Odiaz, seriak. Gero beste batzutan, dauzkagu resistentzia saioak diala, igual 8 korte, dana jarraian. Nik oraindik ez ditut probak egin pulsometroakin, baina, bueno, esan dute importantea dela, pixkat pulsa... Nola euskeraz, las pulsaciones?
Ostras, harrapatu. Taupada, no? Taupada. Pultsazioa. Pultsazioa nire ustez barru, tio. Nire ustez, sartu da. Fak garbitzaletasuna. Hori da, taupadak eta kontrolatzeko. Oraindik hori ez dut egin. Bukatzean, osea, depende nola bukatzen, itxota bukatzen badiot, ostras oiana, ez daude ondo, segi entrenatzen. Baina normalean ikusten duzu bukatzerakoan nola responditzen duen gorputzak, eta hori ikusten duzu, jo, pues, ondo nago, fuerte nago, tal. Baina normalean hori seriak eta resistentzia. Orain, mendik asteta daukate finala, hainez resistentzia entrenamenduak egiten. Eta gero ja, jaitsiko naiz da seriak, baina seriak gero eta gutxiago, porque nire entrenamenduak esate dut, oiana beti gosearekin geratu bartzara. Zer da, hau, adibidez, finaliko lana 5 korte baldin badira, entrenatu 4 korte. 5. hori ez egin. Ze, gero, finaleko momentu horretan, ja, gorputza daukazu beste txip batean, orduan beti gehiago ematen duzu. Osea, batzutan, entrenamendutan 5 korte izango da, zutzako lo peor, baino gero txapelketan, igual bukatzen duzu eta superrondo, edo aldrebez, Baina normalean, goseak ingatzen naiz. Orduan ez ditute finaleko lanak egiten. Aste bat lehenago, bestela bai, baina más o menos. Eta gero, hori aizkoran. Gero, aparte, mendira juten naiz batzutan, Pues, que korriko ez zet gustatzen, tio. Esatut oso hona dala, baina ez zet gustatzen. Ez dakit nona den. Ni nago ados. Zertarako, ez? Erzki gainera, korrika egiten baduzu, gainera, bueltatzeko, asizaren leku berdinera, digo, korrika egiten baduzu, nora beti iristeko azkarrago, te lo puedo comprar, pero si vas a volver leku berdinera, digo, rotonda bat egiteko, hombre, Gasteizen ez da izkigu falta, baina. Pues orain jarri da supermodan, running. Joder, tío, Bueno, maratoiak también te eta... digo, antes se llamaba footing. Ja, gauza asko jarri dira modan. Baina maratoiak, oin jende guztia, de repente korrika egiten du. Bueno, Berdeliza horrekoan, 24 horas. Ostras, tu, hori ez da normala. Ez da. Ez da normala. Baina nola dago? Si eske... Tu eta izan dituela 15.000 ume ere bai. Ez dakit zerren okerrago. Igual horregatik egiten da inbeste korrika. Gorputza tiene que estar... Bai, ostras. Hombre, dauka hor, gogoratzen duzu pelikula hori, 12 en casa. Pues ditu ez dakizen bat ume, gehiegi, eta pues erabaki du korrikastea. Imaginatu. Umeak atzetik eta bera. Eskaparate bate, imaginatu egoteko, claro. Pues ez dakit. Korrika egiten baduzu, pues errespetatuko dugu. Gutxitan, baina, bueno. Eta ez baduzu egiten. Bizikletan, hasi naiz, orain karreterako operaitu zidaten, eta gustatzen da, porque da harin, a ber, lauean, lauta da, nila lauta bizi naiz, eta... Arabako lauta da. Ondo. Ondatzen naiz. Vale, eta berraipatu duzu, dela dirutza bat. Bai. Aurrekoan, kalkulatu nun pixkat, urtean zenbat usten dudan aizkorakin. Bai kilometroak, karo, udaran hasten dira esibizioak, eta ja, oindala 2 urte do, herriko festetan, modan jarri dira irrekirolak, eta eskerrak, Eta, karo, hau hemendik esan behar du, baina hemen araban ez diate ditzen. Ni araban... Araba deitu, Ez diate esibizotako deitzen. Ez da, a ber, zergatik ez dakit, baina igual izan daiteke ze, karo, esan dizuet bezala, ni arabako bakarra naiz, aizkolari bakarra, emakumezkotan aizkolari bakarra naiz. Orduan federatu nintzen Gipuzkoan, porque, claro, arabako txapelketa ezin dut jokatu. Ni bakarrik jokatuko dut. Bueno, irabaziko zenuke beti. Ja, baina... Nire uste. Tiene zuke. Baina oso triste izango zan. A ber, nahi baduzu apuratuko gara gure, bai. Bueno, oye... Egin dezakegu. Ni enborra. Enborra izea bai, ostras. Gutxiago nekatu behar du. Baina gero aizkorakin eman bar zaitugu. Asmatuko lukela erak. Ja hori egia da. Karo, hasi. Ui, ze konfiantza gutxi. Ojo, ni arrotzen banaiz. Ojo. Jak! Orduan ni aizkora. Bai, hori, eta nik uste dutala horregatik, karo, arabarra izan da, federatu nintzen Gipuzkoan, baina batez ere izan zen, hori, Gipuzkoako txapel, ez bakarrik Euskal Herriko txapelketa jokatzeko, baizik eta beste bat eukitzeko, ere bai, urte osoan entrenatzen, eta ze Euskal Herriko txapelketarako prestatuko nintzen bakarrik, pues, pentsatu nahi dut horregatik dala, baina tio, eske familia, lagunak, eske oiana, zegoen margara, baztanaino ikustea, o erraniraino, porque erranin pila dazkat, asti garragan, o zalautzea,
pues ulertzen diet, baina eskai ez, Gasteizko festetan, Foru Plazan, egunero daude, tio. Deitu. A ber, itxaron, Arroba saiatzen kentzea, ari naiz. Arabako Herri Kirol Federazioa. Hori. Arabako Herri Kirol Federazioa. Arabako, zer esan duzu Herri barkatu? Kirol Federazioa. Herri Kirol Federazioa, adi. Hemendik? Hemendik? Seguro entzungo da Baleatik, piztela, seguro. Prest nago, hori, hemen Araban exhibizioak egiteko. Así que deitu mesedez. Es que, claro, Aizkora bat kilometrotan... dauka eskuartean. Bueno, gaur ez dut ekarrik, bai, kotxean daukat bat. Ez baino, ja kilometrotan, diru pila bat usten du. Eta, karo, pentsatu igual, uztailan, bigarren larun batean, ezakit, Iruñan. Karo, entrenadorak nirek etortzen dira, gero bazkaltzen, porai bazkaldu behar duzu. Que menos, pues, entrenadori bazkaria ordaindu, ez, dea laguntzen dizu, no seke, eske, zifra botatuko, 12.000 euro. Más o menos. Urtean. Ez A dago ver. gaizki. Tirando pa abajo, Baina zer, oza, zuko ordaintzen dituzuen borrak? Claro. Egurra, de hecho... Oza, gero mozteko. Claro, hori da. Egurra oso garestia da, gokton. Tipo, ezen dut, ya Nik te uste podía gustar el fútbol, ¿no? Baloi bat. Zurekin merkeagoa, de. Claro, es que putada, ¿verdad? Bai, porque azke, adibidez, harri jarotzen ibiltzen direnak... Claro, harri batekin, bai getxutan. Es que... Eta ez bakarrik hori, harria beti iguala da. Hori. Ez da, apurtzen baino eske, aizkora da beti egurra berria. Hautsi eta venga, berrez. Orduan eske, kristona. Orduan egurra diez, aurrekoan etorri zaiten kamioi bat, 1.600 euros. Jot, egia esan, Eta ni bakarrik. Osea, que pentsatu. Gehi aizkorak, urtean 2 erosi behar dituzu, aizkorak minimo 350 euro bakoitza. Claro. Gehi kilometroa, karo, ni entrenatzera, berazte iraino. Junda etorri. Egunero. Astean 2 aldiz. Egunero ez, ja me muero. Hasiera baten ulertu izut egunero. Ez, Esate dizuet egunero gaur ez, naizela ez. mozzarella biba. Normalean 2 saio egiten ditut. Baina Joder. kriston gastoa da, bai. Oian, eta ez zu gustatzen, jo que sei, bertxolaritza. Te sale gratis, abesten duzu, Bai, no? Tipo, baina nik ez daukat zu bezalako gaitasun hori. Momentuan pentsatu, errimak, osea, tia, baina 12.000 euro merkeagoa da, ostras, pentsateko gauza bat, Baina Ostia, oso zaila da ere bai hori, ostras, segun. oso. Eta, hau ja kuriositatea, Markatu. Hau ez daukazu egidoian? Dale. Osa, asko aldatzen da enborretik enborrera, quiero decir, zuaitz mota Bai. jakin batzuk mozten dituzue. Bai, normalean, entrenamendutan eta txapelketetan pagoa erabiltzen dugu. Hori da, bai, da, depende. Normalean da, laiko xamurra da, baina, lehortzen baldin bada, pues, danak bezala, pues oso gorra dago. Baina, gero ere bai, txopua, pinua ere bai, baina normalean pagoa da erabiltzen dana. Txapelketa ofizialetan pagoa ere bai. Orduan, bakoitzak ero entrenatzeko, karo, pagoa da garestina ere bai. Entrenatzeko igual pinua erosten du, baina, karo, gero txapelketetan beste egur bat izango da. Orduan, kristonaldia dago, egur batetik bestera. Txopua adibidez, netzako da mantekilla. Osea, me encanta, eske, ematen diozu aizkorakada bat, eta sartzen da, ja erdiraino kasi. Eta pagoa ez. Pagoa, poka broma. Baina, karo, gero aizkoratik bestera, aldia dago de bai. Igual zu daukazu aizkora bat favoritisima, eta egur batean oso ondo jungo zaizu, eta beste egur batean ez. Osea, aldaketa asko, eta gero egurran, depende, igual adarratatzen baldin bazaizu, karo, zu kanpotik igual ikusi zakezu garbia dagoela, baina gero barrutik ez. Gero barrutik igual daukazu olako bihotz bat, eta oso kristonaldia dago, egurratik bestea, kristona. Bai. Wow. Eske da mundu bat, ni oraindik flipatzen nago. Gu hasiko gara kortxotik. Venga, vale. Venga. Vale, venga. Ni egia da probatzeko batean nahiko nuke jakin nola sentitzen den just hori. Da pasada bat. Ja behin ikasietan oski, porque claro, Bai, ordura hasi arte. berritan da como, zure burua horreman nahi dio eta ematen diozu hemen. Ordun da pixkat agobioa bezala, baino gero behin ikasieta eske da netzako boxeoa bezala. Osea, da hostiak emate bezala. Ba, aizkorakadak, eta gaina ikusten baldin duzu egurra oso ona dela, entzuten duzu, pum, pum. Osea, sartu dela digo, zindartxo nagoen. Ze ondo.
eta espalak, eta ez dakitzen bat ari zenbaten entra hori, espala ben, ostia, Luis, barkatu, eta eta barkatu, lasai. Baina bai, nolatatzen espalak, pim, pam, eske, me encanta. Nabaritzen da, pasioa hori. Eske, bestela, Bai. Laura bestela. Komentzat beraz da ira. A ver, €12.000, vale, a ver. Nik uste, pixkat tira porra bat egiten baduzu, Arabako txapelketara goaz, Ojo. Beste txapel bat Deialdia egin izango diegu, zenuke. Zer? Deialdia egin diegula, Deialdia. Arabako Herrikil Federazioa. Hori. Así que ojo. Herrikidol federazioi, federazioari, eta jendeari ere, ez? Bai. Azadila Baina nik ulertzen dute, normalean matxoak sortzi. jende gehienak eta emakume gehienak hasten dira harri jasotzen. Azkenean erresagoa da, esan nahi dut material aldetik. Zu erosten duzu txalekoa, harria beti iguala da, eta jendarra haien esku, baina esan nahi dut erresagoa da eta eskolak daude. Aizkoran ez, osea, nik esango nuke eskola bakarra dagoela etxarrin. Baina, karo, zaila da. Ze jende pila bat dago, batzuk, karo, hasten dira jolas bat bezala, baina, karo, entrenadore asko esatute, eske ni ez duten ere mola galduko jolas bat bezala ikusteko. Orduan ertzen diet, ze zaila da, ekipo bat bilatzea, diru aldetik oso garestia da, teknik aldetik, ikasteko oso zaila ere bai, orduan ulertzen diet, hori, pixkate beldur hori, edo, esan dute, eske, nahiagut, harri jasotzen, o futbolan hastea. Azkenean taldeak gaude, eta nik ulertzen diet, baina, behintzat probatzeko. Futbolean korrika egin behar. Ja. Baina, eske ulertzen diet. Ulertzen diet. Baina, bueno, espero eta hau galdatzea. Araban behintzat, jo. Bai, nik nahi dut zu izatean noizbait Arabako txapelduna. Rio egoteko jendea. Ja. Eta bestela zu bakarrik. De hecho, harri jasotzen, oindala 2 urte gintzen aurreneko txapelketa ofiziala. Osea, pentsatu ere bai. Osea, harri jasotzen, badauden eskak, Eider Durana, Osara, beste Sara ere bai, Ainoa, badauden eskak. Saizkoran Pasaden urtean Sara hemen egon zen, eta horri bilizen kontatzen, baino, claro, eske mundu hau da. Bai. Bueno. Bai. Fantasia. Tal cual. Baino, bai, claro, ez zel hori bada espada ez egin. Osea, zukia kalkula egin baduzu 12.000. Baino, claro, bueno, bai. Nahi duen konpondu, baino ez den da konpondu. Osea, eska, bai. Kriston dirutza da. Bai. Eta hala ere, erabakitzen duzu jarraitzen. Bai, ze orain nago bilatzen... Ze pozik kontatu duen, mozten duzu. Bai, baina egia da orain nagoela, abeslak bilatzen. Patrozinadoreak, ze azkenean... Beste bezu bat, a ver, hori da. Esedez, abesleak, bueno, saiatuko naiz publizitatea egiten, baina, bueno, laguntza behar dugu herrikiroletan, así que dirua, eso importantea da. Batzutan, bai. Soriontasuna ez du ematen, baina, bueno, baino egurrak ordaintzen ditu, vale? Hombre, claro. Eta Oiana da Hannah Montana, eske, vamos. Zeba. Jode, egunez abeltzaina. Arratsaldez beraztegin aizkolaria. Eta hor nunbaiten, tarteka, banatzen ibiltzen zara. Hori da, repartidora. Repartidora 25 kilo gora bera, bai, como si nada. Orduan, nire ustez, aukera ona da babesleentzat. Hor dago esan da. Denak daude etxean entzuten. Eta bueno, claro, honekin lotuta ere, eta gure ez jakintasunetik, porque ez gaude oso jantzita, ez datera. Ez gaude oso jantzita gai hontan, eta ze baloratzen da aizkora txapelketa baten. Bueno, a ver, egia da, baloratzen da, aurrenekoak mozten duena. Vale. Osa, irabazten du... Denbora, azkarren. Denbora, hori da, bai. Azkarren mozten duenak, hori da txapelduna. Egia da, emakumezkotan, lanak mutiezkoekin konparatuta, oso txikia diela. Adibidez, Euskal Herriko txapelketa bat, gizonezkotan, dauzkate 20 bor, 25, eta neskak 6. Orduan, bueno, hori aldatu behar dugure, bai? Ze azkenean, 6 korte. Jode, tio, kapaza gara 10 korte egiteko. Baina, karo, ez baldin moduzu jartzen 10 korteko final bat ez dugu praktikatuko, ez? Ja. Baina, normalean hartzen da hori. Jun,
Bai, normalean dana batera hasten gara mozten, eta aurrenekoak, txapelduna. Denbora aldetik. Gero, askotan, bai, eske irabazi du honek, baina honek teknika aldetik ez daki oso ondo. Ja, baina, bueno, zer egin du eta aurrenekoa egin du. Batzutan daude, bigarren eta hirugarren mailan daudenak, pues igual hobeto mozten dute, baina, bueno, azkenean gauza asko dira. Teknika, indarra, gauza asko dira. Teknika sobre todo. Baina, normalean hori. Hasi eta aurrenekoa bukatzen duena da irabazten duenak. Bai. Osa, ez da baloratzen postura. Ez da karrera bat. Hori da, bai. Ez da baloratzen postura, eta kortan nola ematen duen, eta zenbat aizkoraka eman dituen, ez. Uste, teknika ja, pues, azkarra izateko teknika barko duzu, baina ez da baloratzen. Osa, ez dago sari bat rollo, honek moztu duen borra, ez dakitzen bat aizkorakadatan. Ez. Normalean aipatzen dira, aizkorakadak, zaila da kontatzea, imaginatu borretan eman dituzun aizkorakada guztiak. Baina, bueno, igual batzutan aipatzen dituzte, ez dakin nork, irabazi du eta egin ditu 4.000 aizkorakada. Eta bigarrenak egin ditu igual bikoitza, porque pasa da. Osea, batzutan ematen ditu igual perrik kolpe pila bat. Azken hori da, pues, teknika falta. Claro. Aipatzen dute, baina ez dute kontuan hartzen, geho txapelduna izendatzeko. Ez. Vale. Ez. Zagoeto da, zuretzat gutxiago nekatuko zarelako teknika hobea baldin badukazu. Hori da. Claro. Iazkenen urte honetan, osea, irabazi dut horregatik teknikan zentratu naiz, eta esatu jana, lasai hartu, teknika zuzendu, eta igual kolpe zuzen bat dira 2 oker, odo 3 oker. Igual nahi duzu atope atera eta moztu alik eta azkarren, baina batzutan ez da hori bakarrik, osea, da teknika eta, hombre, pentsatu eta mente fria. Eta ipatuzu irabaztearena, ez? Osea, esan duzu, egon zinela guztekotan, bai. Pixkat frustrazio horrekin ez irabaztearena, eta bai. Orain, irabazi duzu kopa eta txapelak, bereziki txapelak ez? Eta nola aldatu zaizu bizimodua uste dutez ez? Baina, zure irakurketa edo? Bai. Gainera, nintzen hori, psikologak eta bilatzen, bilatu bai, baina ez menin horrekin nola konektatzen, eta nire psikologoak izan dira gurasoak eta lagunak. Osea, tal cual. Eta bai, aurrek urtean ez nintzen pasa Euskal Herriko finalera, eta hasi nintzanetik beti honaiz 3., laugarren, eta urten gatu nintzen 7. Karo, da urdu bat, leku bat, eta gorputza dago, pues dagoen bezala. Ju nintzen eta etzan ondo atera, gaina segundu gutxigatik, ez dakite 3-4 segundongatik gatu nintzen kanpoan. Karatu duzu, lehen bezala aipatu duana. Ezakitzen bat kilometro enteratzera, no se, esportu handia dela eta... Handia, oso handia da, eta esatu eta emaitza hauek, orduan, pues, goratzen naiz, hartu nara mobila, eta hasi nintzen exhibizio pila bati esaten, nago ondo, eta jazta, pues, imaz, eskusa jartzen bai, porque azkenean, badakit hori izan zala, umekeri bat, nigon hartzen dut, baina, bueno, momentu horretan, bero negoen, eta, bueno, pues, hori egin nuen. Eta, bueno, pues, egia da, entrenadorea aldatu nuela, eta, bueno, azkenean beste ikuspuntu batekin hasi nintzen ikusten aizkora, eta da bizitan bezala, batzutan zuloan zaude, eta usten duzu hortik ezarela inoiz aterako. Baina, bueno, nila esan nun, Gipuzkoako txapelketa, horrengo txapelketa zen Gipuzkoakoa. Urruti daukat, azaran daukat, hori gertatu zen ikainan. Hori esan nun, lasai hartuko dut, juerga botako ditut, porque, karo, hori ere bai, juergak eta kirolak, ez dira batre lagunak. Orduan juerga asko utzi nituen egiteari, lagunak eta gutxi ikusten nituen, eta nik uste hori ere bai terapia bat dela. Osea, ez mozkortu, ez dakizen bat hor, ez, baina, atera eta jendeakin ibili, dantza, eta hori behar nun, kontatu naiz horre, porque guain juerga botatzen ari naiz, eta, no he estado mejor en la vida. Kiroladetik, Oso, bai, baina, que tía. Baina formal ibidela arraiz, porque bestela, claro. Ez, baina, horrek ere laguntzen du. Bai, despejatzen, eta, karo, lehen entrenamendu txarra egin, eta lota jun, eta bueltak eman. Bueno, sin más. Oso, bai, izakete, autoexigentzia handia, bani nire buruari. Eta, hasi nintzen entrenatzen, baina lasai, eta esatzen entrenariako, lasai hartu, eta teknika ikasi, eta orduan aiatu zen Gipuzkoako finala. Eta egon nintzen, nire arrutikin dala gaur egun aizkolariko bena, nire asorondo, justo aurtengo txapelduna izan dela Euskal Herri mailan, hie dira top batean egoten direnak. Eta hon nintzen,
denbo guztian atzetik, de hecho nintzen pixkat aurretik ebai, baino izan zen ikusteko terrible, esan, a ber, osea, aurreko urtean atatzezizkian 3 minutu errez, eta gaur nago hemen berarekin mano a mano. Esan, ostras, Oiana, zeu zer egin duzu, ez? Orduan hori izan zen ja, ostras, kriston animo bat netzako, eta ja, da sinistu. Karo, eskeni, oain arte nun sinisten, esaten nun, bueno, pues, bai, mozten ditut egurrak, baino, igual ez dut balio, konpetitzeko. Eta gero torri zen, urrezko kopa Donostikoa, eta, karo, guatzen naiz egun hortan, aizea, guatzen zareta benduan, egontzala, egun pare bat, aizea, hotza, bueno, ba, justo tokatu zen doi Santo Tomasetan. Eta, ostra, tio, karo, karpa gabe, oso gaizki, beraz, gaur. Hasi nintzen mozten, ego, esken ez nekatzen. Eta disfrutatzen pila bat euria, buare gainean, pin, pan. Eta azkenengo borran, ego, esken, oian sinistu, nire bure izaten, oian sinistu. Eta bukatu nun, da eskenun sinisten, negarrez hasi nintzen, eta orduan izan zen, ostra, oiana, kapaz izan zara, gainera, txapelketa horretan zeuden, pues, Euskal Herriko, oberenak. Karo, Osea, zu. Bueno. Baietz, ba. A ber. Baina, justo, karo, polita izan zen, ze, ni horret, oza, txapelketa horretan, enuen parte hartu behar, hori da. Pasatzen zian, Euskal Herriko bostobenak, eta nizazpigarrean nintzen. Orduan, 2 baja dontzean, eta orduan nizan hartu nintzen. Orduan izan zen, joder, Oiana, nien un ezer espero, eta jendeak ere ez. Oza, hau sartu da, errebote, zazpigarrena, zein gaudu hemen, obenetako ekin, oza, oso gaizki. Baina jo nintzen, eta zenbat hau isil dintuen, eta nire aurrenekoa, Baina me encanta, que fuerte. Eta hortik, pues gora. Oain nago, me encanta, pues a tope. Pues entrenatzea juten naiz, eta esan dut, Oianak, posible izan duzu irabaztea. Pues alda beste bat etorri. Hori bai, presna hori bai galtzeko. Orain arte galdu dut, eta oso garrantzitsua da hori. Zazkenean hemen zaudenean, gehostia badator, eta prestatu da marra. Nio prestatu nago, eta jazta. Pues, momentu hona auki ditut, txarrake bai, eta bueno, bain aprobetxatu behar du momentu hona hau. Bai, claro. Así que... Jode. Ez daukagu denbora gehiagi, Laura. Egingo dugu hau pixka, bai. eta gero ya... Bai, Pizkat. Bai. Osoko. Bueno, ba, honekin lotuta, Sara egon zenean ere, zeuden olako titular batzuk fuerteak. Eta, bueno, hainbat elkarrizketan ikusi zaitugu, ez? Eta, denbora guztian, ikusi ditugun titularrak, izan dira. Oiana, Arabarra, emakumea, nekazaria, eta ama, Cabo Verdekoa. Es que melon. Eta, bueno, guk esaten genuen, abalea ok. Bai. Ez dakit, zure ustez, titular hoiek, bueno, ez dakit, ze mestu dara mate hor. Bai, de hecho, kopa irabazin unean, bueno, aurretik ja, nengoen, berotuta, ze goratzen naiz, ez dakit, bai, ligila hoietan, bai. eskezakit zeintzen komentarista. Esan zuen, justu zintzen mozen, eta bai, Oiana, Fernández Barrena, Arabarra, 25 urte, hola isilik, batzen zian, eta ama Cabo Verdekoa. A ber, herrikirole ekitaldi batean hola aipatzen duzu hori. Osa, ni igual ez dut irabazi, baino, bigarrena izan naiz, bai, Gipuzkoako txapelketan, pentatloian, binakako, osa, datuak bauzkazu. Orduan, nila hor erren nintzen, baina garo, esan behar dut, baina ez dakit noiz, da. Aizpak esan zian, Oiana. Igual hau ez da ondo, baina esan zian, Oiana, irabazi egun bat, eta aipatu. Karo, pues bai, horra egin nun. Irabazi nun Gipuzkoako, Donostiko kopa, eta justo, etorri zian, hori, pixkate hitz egitera, elkarrezketa egitera, eta esan nun, gauza bat aipatu nahi nuen, porque, karo, justo, ETV-ko kazetarea ziren, eta, bueno, sima, eskomentatu nien, eta esan nun, aipatu barrun, hori, beti, ekitaldi, bai, kirol ekitaldietan aipatzen duzuen nire ama Cabo Verdekoa dela. Osea, lekuz kanpo dago, ze beste txapeldurak egon dira, eta ez duzu aipatu bere ama Urnietakoa danik, o Donestekoa danik, o ez duzu aipatzen. Zamora. Orduan, morbori bilatzeko beste gauzat bilatu, baino, imaginatu ni ez daukadala amea. Imaginatu nire ama hildala. Edo ez daukazula harremanik zuen amarekin. Ez daukat amarekin, harremanan nire amarekin. Osea, joe,
hori netzako izan zen errespetu falta bat, porque, a ber, ni juten baldin naiz, honea tortzen baldin naiz, eta, bueno, hasten baldin naiz nire kontatzen, pues, bueno, supongateako dara, nire familia, Cabo Verdeko familiarekin zeilotu daukadan, bale, baina kirole ekitaldi baten, zertarako aipatu behar duzu hori. Eta hori argi utzi nun, porque ni molestatu zitzaiden, baina, izan zen ezako errespetu falta bat. Jende gehiena jakingo du, obviamente, fisikoki, naiz euskaldun, ez? Fisikamente naiz euskaldun emakume bat, badakit, baina eske, a ber, tio, siglo XXI, tio. Baita ez dela berdina, zuk esatea, bai, pues nire ama Cabo Verdekoa Hori da. arrazializatua naiz tal, edo, etortzea, el Juan de Turno esatera zuri. El Mikel de Turno. Hori da, eskegia da, bai. Eta orduan, hori aipatu nahi nuen, eta, bueno, gainera, bideo hori birala egin zen, eta, aiatu zen jende askori, eta hori nahi izan, nahi izan nuen, heldu zen, mezua, eta jendea enteratu da, eta gila da orain, errespetuakin egiten dizkiatela elkarrezketa, porque, bueno, azkenean dia tema batzuk, esatezuna, ez dakit, ondo arrabatuko dioten, o ez dakit. Bueno, zaila da. Que se jodan. Hombre, que se jodan, pues bai. Bai. Baina, bueno, titularrak egia da, nik uste dela gehiago morbo aldetik. Azkenean titular horrekin, ja, Eujana Fernandez Barrena, ja, izena bizenak euskaldunak. Txapelduna, bale. Ja hori erakartzen du. Eta ja, ama Cabo Verdeko, orduan jendea esan, ui, pero ¿qué es esto? Morbo. Bai. Ja, nik ez dakit zeputurantino de morbo, azalpen bat, ez dakit, baina justifikazio bat. Bai, nik ez dakit ez, edo, bai, tipiko jartzen dizutenean, eta behitu. Bai. A ver, jende asko izan ditu, ez hartu txarrera, txarrera ez dut, ni oso harro nago. Hartu txarrera, que cojones. Baina, tio, ez da, ez da datu bat aipatzeko herrikirol ekitalde batean, tio, ez. Bai, eta zure ama izango balitz, Extremadurakoa, ez duten nahi ez batuko. lukete esango. bai, eta jo kese, eske, ez dela bateri beharrezkoa. Hori da. Baina, bueno, ja esan nuen, klatu nuen, eta esan zuenak ja jakingo gu, behantzako dela. Bezu, asike, bueno, horruziko dugu. Bueno, honekin, pasatuko gara daukagu galdera sorta bat, deitzen dena patatometroa, neurtzen dugu... Hombre, 25 kilo patatometroa. Neurtzen dugu zenbateraineko arabarra den gonbidatzen dugun jendea. Osa, da, arabartasunaren neurgailu bat. Venga, oso ondo. Hombre, nire ustez. Esan dituzun gauza batzuk. Ja, bai, baina, bueno. Baina Gipuzkoako txapelketan no sé qué. Bai, hori ere egia da. Ojo. Venga, zu edo ni. Dale. Ez que lehengoa zure kasuan ganbargarria da. Noiz egon zara azkenengo aldiz Gasteiz ezten Arabako herri batean. Atzo zertan? Karo. Gaur. Non esnatu zara gaur? Nun? Esnatu zara gaur. Nola? Non? Ez, Araban. Baina atzo nintzen Hernanin. Ez. Araban. Uste noiz egon zara, Araba ez den herri batean. Gasteiz ez den Arabako herri batean. Vale, bai. Gaur goizean. Hori da, bai, gaur. Bai. Eta noiz, karo, zuretzako izango litzateke, noiz egon zinen Gasteizen azkeneko aldiz, honen aurretik. Ostras, paperak egiteko, diputazioan, me tienen loka. 2 aste. Hombre. Asko da. Asko. Bai, bada. Asko da. Oso ondo. Vale, orain, aukeratu behar duzu bat, euskal pastela, pantxineta, garrotikoak eta goxua. Hoien artean bat aukeratu behar duzu. Pantxineta. Bueno. Nominatua. Vale. Orain, galdera geografikoa, esango dugu. Ai, ama, beraz. Dauzkagu 3 herri, Arabakoak. Eta hemen daukagu Arabako mapasa ikusten duzu ez zenbat hobetu den gure... Orduan, emango dizkizugu 3 herri. Adibidez, lehenengoa, Lañu. Eska, ber, tio. Ara, ja Araban, herripia daudela. Horregatik gazaia. Hori egia da. Herri txiki asko. Osea, Ala da. hau izango da, herri... Paiama... Venga, hemen jarreko dut.
Dago, Trebillo. Ai! Ostras, urruti, vale. Venga, urrengoa, Mañueta. Da urrengoa. Mañueta. Bai. Hau... Ez daki non jarri, eta arabarra da, supuestamente. Berastegin entrenatzen du eta ez Mañuetan. Ja? Eta azkena, ea, Geografian. pixka bat gehiago hurbiltzen zaren, Armiñon. Ai, hau da hemendik. Ui! Bueno. Ze gaizki. Hombre, baten bat. Zer ekiten? Nik lainu bakarrik. Bai. Nik, zu bezala, zure antzera. Vale, urrengo galdera. Zein izan da, jaso duzun, ze ondo hitz egiten duzun euskeraz, arabarra izateko, originalena. Amak hau berdekoa. Dana pixkat batera doa. Joe, ze ondo hitz egiten duzun euskera, arabarra izateko, eta belta izatagatik, ez? Hola, tal cual. Tal cual. Azokan. Gehiena jubilatuak, hola, ez dakatela lotxaik. Ez que... Osea, eta nola geratzen zara? Pues, jubilatu era meloi bat. Uzten diego esaten nahi dutena eta gara da, como... Bai. baino, eske ez dakit kontatzen, osea, ja galdu dut kontua. Baino pila bat. Aizkora igual gainean eraman bar duzu. Eta aizkolaria gainera. Karo, batzutan, igual azokan nago eta astegurotan orain errepikatzen pila bat ekitaldiak. Ez dakit ezer bota, eta igandetan normalean, lautan, herrikirola daude. Eta, etortzen azokara, jo, ikusi zaitut asteburu honetan telebistan. Eta, telebistan da zer, eta igual Andreak, esateit. Bai, aizkoran, no seke, eta gizunak, aizkoran? Au! Eta, bai, Jesus, bai, ja ez dakit, aizkolaria izatagatik, ja gehiago saltzen dut. Osa, gia da, ja gizon hori, askotan etortzen da, osa, orain arte ez datorri, baino da, como, jo, ze egin behar dut, sega, aizkora, hola, euskal kirolak, osa, benetan ne produktuak erosteko, pues tristea da, baina, bueno, funtzionatzen dizu mitartea. hori da, baina gertatzen zait asko, bai. De hecho, nire amak, juten da oinatiko azokara, nama da beltza, baina beltza, karo, oinatin. Pentsatu oso bertakoak direla, igual, kostatu zaion, sin exagerar, lau hilabete saltzea ondo, Ze, karo, azkenean jendeak esatu du, baserriko produktuak, emakume beltz bat, como que no les kuadraba. Baina, karo, nire amare bai, hasi zenik euskara ikasten, eta, bueno, azkenean ikuste dute, bari, gogoa jartzituzula, ez? Jendearekin komunikatzeko, ez da, baina oinatin ez da erdela entzuten, para nada. Bueno, gero eta gehiago horre. Bueno, bai, hori egia da, baina normalean euskera entzuten da. Eta kostatu zaion pila bat, baina, bueno, pues azkenean gero muturren ematen diezu, eta, pues jazta. Jak. Bai, baina movida bat da. Bai, bueno, ni saiatzen naiz txarrera sartzen, porque estela egon nintzen amargatuta egunero. Ja hori, horrela. Orduan, pues nahi hagut hori, par batekin, tak, sartu, eta jazta. Hala, aio... Bueno, urrengoa. Araba erligio bat izango balitz, zure ustez, nora egingo genuke peregrinajea? A ver, eske, aizea. Zaila da. Ja, claro. A ver, pues... A ver, ez dakit. Oinatira. Esan, lainu. Lainura ere izan daiteke. Venga, lainura. Venga. Lainura. Eta azkena, Bai. zein da zure edari alkoholdun gogokoena? Gin tonic. Zero arabarra. Bueno, Eske patxarana, zan ere ederarik, oza, baino favoritoa ez, favoritísima. Ze pasa zan? Hori, kriston. Aizkolaria gintzinela. Aparte, kriston mozkorra. Harrapatu nun, baino kristona, batzen naiz gainera izan zen, aizkora taberna zegoenean Oh, irikita, wow. aizkora taberna. Wow. Ostras, que buena! Ai, ama, ez kontuatu. Que buena! Ba, orduan, hori izan zen azkenengo tragoa. old school. Osea, ostras, que buena. Enaigabe, te lo juro, enaigabe egin dudala, Ba, Bueno. justo horaz azkenengo tragatu nula, hortikan ja. Baina gin tonic. Aukera izan duzu ardoa esateko, baina... Ai, ja, baitare. Ja, baitare. Atreko ditugu kalkuluak, nik uste ez zarela arabarrena. Baina, bueno,
Gipuzkoarrena ere. Ere, hori argi dago. Nere ezpatorri zen. Eske, ja, jo, jakingoan pixkat ikasiko, geografia behintzat pixkat gehiago ikasiko, baina, bueno. Bueno, Cosas del directo. bai. Ba, ez dakidakizu, noiana, baina guke programa izteko beti egiten dugu galdera bat, eta da, galdetzen diogu gonbidatu bakoitzari, bueno, aipatzeko edo esateko guri, pertsonai arabar bat, beretzate referentziazkoa dena edo. Vale. Azkena Estibesa etorri zela aipatu dugu, eta Edurne Azkaratea aipatu zigun. Orduan ekarri dugu Edurne bertan programan egon zeneko argazkia, Vale. eta jarriko Ondo. dugu gure pertsonaia influenteen karpetan pegatuta. Ai, ui. Ostras, zaila da, A ber. Eske asko daude. Egia da, bueno, a ber, aparsa, errekioen munduan, ni emakumezkotan, ez daukate referenterik hemen Vale. Araban, baina, bueno, voy a tirar por otras, Vale? ez? Beste Adibidez, bide batzuk. ez dakit, igual Zuriñe Hidalgo. Vale? Bai, neska Ondo. hori gozatzen zait asko, oso naturala da, gauza asko lortzen nahi ditu ere bai, gainera oso naturala ikusten zaio, ez dauka inora problemarik kontatzeko, oie, gauzkina, ez dakit, oso irikia iruditzen zait, eta, bai, izango nuke igual Zuriñe Hidalgo. Oso ondo, ba, hurrengorako Zuriñe Hidalgoren argazkia jarriko dugu karpetan. ondo. Ba, hauxe zen, guken Ze oiana, ondo. eskerrik asko, plazer bat Zuei, izan da. Bai, Oso ondo pasa dut, eta, pues nahi duzunen arte. barre batzuk bota ditu. Mila Bai. esker. Eta orain, bueno, argazki bat aterako dugu, baina off the records. Así que, Vale. agur, Agur. Peña. Agur!